Bildu udal taldetik pentsatzen dugu lau urterik behin praktikatzen den demokrazia errepresentatiboaren mugak gainditu behar direla, ez? Eta eredu honek hiritarrak euren eguneroko bizitzarekin harremana duten erabakietan aldentzen dituela uste dugu. Horregaitik pentsatzen dugu gainditu behar dela. Gauzak honela, Bilduk beti esan dugu demokrazia errealaren aldeko apustua egiten duela. Eta bilbotarrak instituzioetan hartutako erabakietan edota eguneroko gertakarietan, udal batean eman daitezkeen eguneroko gertakarietan, ikusle soilak izatea saihestu nahi dugu. Eta hori da pentsatzen duguna gaur egun gertatzen ari dela. Demokrazia parte hartzailearen aldeko autua eginez, auzokideak hiriko gertakarien protagonista izatea baimenduko duen demokrazia erreal baten aldeko apustua da hain zuzen Bilduk egiten duena. Bilduk beraz, hiritarren parte hartzea du ardatz bere lan instituzionalean eta eguneroko lanean baita ere. Eta egia da, Bildu heldu berria dela udaletxe honetako egunerokotasunera, baina hala ere taldea osatzen dugu pertsona guztiak, gizon eta emakume guztiak, ondo ezagutzen dugu Bilboko bazterretako errealitatea. Batez ere Bildu osatzen dugunok Bilboko hiritarrak garelako, Bilboko auzokideak garelako. Gauzak honela, Bilduk auzoz auzoko ikuspegia duen udal politika egiteko helburua du, izan du orain arte daramatzagun hilabeteetan eta hurrengoetan ere izango du. Eta lan horretarako abenduan orain hasi eta otsailera bitarte auzo bira bat antolatu dugu Bilboko auzo guztietatik. Hiru helburu nagusi izango dituenak. Lehendabizikoa, udaltaldea osatzen dugun pertsonak eta barrutik kontseilariak aurkeztea. Bilduk udal barrutietan dituen ordezkariak auzoetan aurkeztea. Eta aurten gure udal lanketan gure gaiak zeintzuk diren azalaraztea. Gero, auzokidekin batera tokian tokiko realitatea ezagutzarena. Zeintzuk diren indarguneak, ahulguneak, arazoak eta beste helburu bat udaltaldea auzoetako eragile eta pertsonen arteko harreman zuzenak sortzea eta sortu ostean egonkortzea. Izan ere, Bilduren helburua norabide biko udal lanketa bat egitea da. Udaletik auzoetara eta auzoetatik udalera joango dena. Horretarako, gure hiri eta auzoen eraikuntzan egunero lan egiten duten pertsona eta gizarte eragile hauetarako aliatu nagusi izan nahi du Bilduk. Honela, bermatuko baita udal gaietan benetako parte hartze erreala. Ostiral honetan, auzobira dinamika honi hasiera emango diogu Arangoitin. Eta hurrengo asteotan, Buian, Indautxun, Abusun, Aldezarrean, Uribarri, Kastresana, Santutxu, Errekalde, San Ignacio, Zurbaranbarri, Irala, Deustu, Bilbao La Vieja eta Miribillan elkar ikusiko dugu. Azken finean, Bilboko auzo guztietatik pasako gara. Bilboko auzokideak hortaz, antolatu ditugun batzar irekietara parte hartzera gonbidatu nahi ditugu. Iria, denon artean eta denontzat eraikitzeko.